zelan definituko zenuke zure burua? Gustatzen zaidalako jendeari entzutea, ez? Azkenean egiten dutena edo esan behar dutena entzutea gustatzen zaidalako. Baita nire iritziak edo eraikitzeko gustatzen zaite besteen ikuspuntua edo iritziak jaso, hainbatetan hitzagoako be, eta horiek guztiekin batera, ba, azkenean nire iritzi propioa eraikitzen dut. Ez dut iritzirek emoten edo ezer pentsatu gabe edo ez jakintasunetik. Zerk bultzatu zaitu zure burua Sopelaren udalaren alkatetzarako aurkeztea? Zuk nire aurkezpenan esan bezala, ba, azkenan markatutako bidea naturala jarraitzea besterik ez da izan, ba, errekak itxasurako bidea egiten duen bezala. Zinegotxi liberatua izan azle gintzaldi honetan, eta azkenengo bi urteetan bosera maila ere. Horrek gainera albietu du, ba, udalaren funtzionamendua ba, zehatzemea etxezagutzea, eta uste horrek abaita jantia emango didala. Baina ez da arrazoirik handiena, arrazoi handiena da, ba, Sopelagatik lan egin nahi dudala. Usteot, Sopela, nahi dugun Sopela eraikitzeko lan asko egin behar dela, ni prest nago, horretarako EH Bildu plan bat dauka, eta ni plan horren parte izan nahi dut. Eta gu argi daukagu, bestelako modu bat dagoela udal politika egiteko, bestelako gobernantza eredu kolaboratiboagoa. Sopelak lidergo estilo berri bat behar du, gure herriarentzat eta auzokidentzat onena bilatzen duena. Sopelak gardentasuna eta lankidetza behar ditu. Hobeto egin daiteke, beste modu batera egin daiteke. Horregaitik, 2023ko udalhauteskundeak erronka erabakigarria dira Sopelarentzat eta baita Uribekosta osoarentzat, alternatiba aurrerakoi, ekologista, feminista eta euskaldunak gauzatzeko. Municipalismo eraldatzailean oinarritutako alternatiba bat alegia. Eta zalantzarik gabe alternatiba hori EH Bildu da.